Kaleratzeak Stop plataforma mobilizazio kanpaina bete-betean dago bankuen gehiegikeria deritzotenaren aurka. Gaur Donostian, Kutxabankeko bulego baten aurrean protesta egin dute hipotekak birnegozia ditzaten presioa egiteko. Bankuek hipotekengatik kobratu beharreko interesak IRPH indizearen ordez, Euriborraren arabera kalkula daitezen eskatu du Kaleratzeak Stop plataformak. Xabi Soto plataformako kideak azaldu du zein den gaurko beraien asmoa. Kutxaren ofizinan sartuko gara eta eskatuko diogu bere zuzendariari bueltatzeko laporta egin duena, laporta hori egin duena. Eta orduan hori gertatu gabe ez gara aterako hortikan. Erik Abilaren kasua zari da. Erik 2010ean geratu zen langabezian eta ondorioz geroztik nekez ordaindu ahal izan du bere hipoteka. Horregatik, Kutxabankeko bere bulegoko zuzendariarekin hipoteka birnegoziatzeko ahalegina egin zuela azaldu du Erikek, eta erantzuna ezezkoa izan zela. Eriken esanetan, bere lehen ez ordaintzea bankuak berak era desegokian kobratu zion diru batek sortua izan da. Bestalde, IRPH indize aplikatu beharrean, Euriborra aplika diezaioten eskatu nahi du gaur. Horrek, bere hileroko kuota 200 eta 300 euro artean merketuko lukeelako. Kutxak ari da kobratzen indize bat IRPH delakoa. Eta bere idatzietan badauzka bere alternatiba. Da Euribor gehi bat delakoa alternatiba hori. Eta orain dela hilabete bat desagertu da IRPH delako hori. Eta orduan zer gertatzen ari da hori. Kutxak ez du nahi aplikatu bere indize alternatibo hori. Ia ordubeteko protesta baketsuaren ondoren, ertzainak etorri dira lekura. Manifestatzaileekin hitz batzuk egin ondoren, bankuko arduradunekin egon dira, eta ordura arte itxita mantendu den bulegoa ireki egin dute Erik barrura sartzedin.